Ez dakit zenbat denbora egon beharko dudan ospitale honetan. Mikelen taberna lapurura sartu zenetik, ez dut Ninaren berririk, eta horrek tristetzen nau. Batez ere, ilunabarretan, orain bezala, bizitak bukatu eta bakarrik geratzen naizenean. Marga erizainak aurrek ezin dutela ospitalera etorri esan dit berriro, eta hori esanaz, aurpegi serioa jarri du. Ez ezak intzistitu, Ninak ezeukak etortzerik. Gero, barre gaiztotxo batez, ia Ninarentzat zerbait nuen galdetu dit. Margak nire laguna ezagutzen baitu, bere auzokoa delako, eta horrek nonbait, ni zirikatzeko eskubidea ematen baitio. Neska politazuk salbatu zenuena, ezta? Buruko zauria begiratu, ohea atondu, eta ondoan eseri zait berriketan. Oso neska jatorra da Nina. Atzo niregana etorri zenean, gorri jari zen. Zu alzara alezen enfermera, galdetu zidan, eta nik baietz. Eta ara non, zake taula eskaini zidan. Zertarako galdetu nion nik, ez nekien zake jokalaria amorratua zinenik eta. Ilusioa egin aldizu Ninaren opariak, berak, esan zidanez, eguneroko sakean jarduten duzue Mikelen tabernan. Azer parea, parejita polita egiten duzue. Eta zergatik darama Ninak aparatu hori hankan? Margak, erizainona izango balitz, jakin beharko luke Ninaren gaixotasunaz. Ninak eskerreko hanka daraman tramankul horren zergatiaz. Gainera, nik ez dakit oso ondo Ninari hanka zer gertatzen zaion. Nik bakarrik dakit urte pare batean edo erabili beharko duela katxarra hori. Betiko ez dela. Hori erabiliz, kaderako ezurra zendatuz joango zaiola. Hori da behintzat, egun batean, Ninak kontatu zidana.